Goazen beraz, ponentziako kapitulo zentralera esan dezagun, edo mami zentralenera, etorkizun ikuspegiaren ardatzak proposatzera. Aurretik abisatuko dugu dimentsio desberdinetan proposatuko ditugula ardatzak, bai gizarte politiketan, politika publiko baterako bizio bat, baina baita ere komunitate estrategietan, eta nolabait gizarte mugimendu bati begira, eta beraz, apur bat eskema konplexu xamar batean hitz egingo dugula, baina hasiko gara, bai, eskema horren barruan, hasi gaitezen gizarte politiketatik, eta uste dugu, behar da, gizarte politikez pentsatzerakoan, gizarte politika planteatu behar dela lurralde aurreratuenetatik lehenbizi, ezta? Eta lurralde aurreratuenei begira, nolabait zentzu honetan planteatu litekela eskema berritu bat hizkuntza politikak pentsatzeko, ezta? Honetan, gizarte politikaren arloan, bi kategoria bereiztuko ditugu batetik. Batetik pausoak eta bestetik jauziak. Arlo batzuetan gure ustez pausoak antolatu behar ditugu. Zer lirateke pausoak? Pausoak lirateke orain arteko hildoetan jarraituz, sakonduz eta horiek hildo horiek berrituz, baina nolabait izan da orain arteko hildo horietan aurrera egitea planteatzea, hor urratsak ematea eta estrategiak berpentsatzea. Espalditik uste ari garela esaten, hainbat arlotan estrategiak berpentsatzeko garaia dela, eta lehen marraztu dugun zuhaitz horren adarretako askotan dagokigu estrategiak berrantolatzea. Beste kategoria bat litzateke jauzia, pausoak eta bigarrena jauziak. Jauziak izango lirateke pausoetatik harago. Ez gara enbeste hitz egiten orain arteko hildoetatik aurrera egitea, baizik eta arlo batzuetan orain arteko hildoetatik harago eskala handiko operazio edo eskala handiko apustuak planteatzen ditugu, edo eskala handiko apustu edo operazio planteatzen direnean hoiei deituko diegu jauziak. Eskala handikoak, bai, batetik arlo horretako matrize aldaketa eskatzen dutenak, edo eta arlo horretan inbertsio publiko edo inbertsio humano aipagarria eskatzen dutenak. Orduan, hasi gaitezen pausoetatik, eta gero joango gara jauzietara. Pausoetan, bat, adibidez korpusa, hemen esan beharra dago lan ikaragarria egin dela, aurreko hamarkadetan korpusean, korpusaren araugintzan eta terminologian sendo xamar gatozela, eskertuak egoteko arrazoiak ditugula komunitate moduan honetan jardun duten erakunde eta pertsonei. Baina, korpusaren arloan ere, hizkuntzaren baliabide multzoan ere, nolabait esan da, baditugula, zer pentsatuak. Bereziki adierazkortasunaren aldetik ihes egiten digula likidoaren parte batek, euskaldun multzo zabalen ahoetan euskarak kolore arazoak dituela. Hau da, askotan kolorea falta zaiola, kolore hitza erabiltzen duenik, beste batzuk erabilizakete hizkuntzaren dimentsio estetikoa deitu dio norbaitek, edo jariotasunaz, edo erdarekiko gaitasun erlatiboez, baina hor badugu problematika multzo bat, prozesu honetan bertan Olatz Altuna eta Jon Aizpuruak egindako diagnostiko zehatz eta zorrotzean esaten dute, hiztun multzo handi batek hiztun gaitasun kualitatibo makalaren aldetik galtzen duela likidoa, edo esan zagun, hiztun multzo handi bati hizkuntza gaitasun kualitatibo makalak bete-betean eragiten diola bere erabilerari. Hizkuntzaren potentzia espresiboa lantzea dagokigu, hori erraztea
minimoetara hurbiltzea, eta hori ere bada korpus lan bat, ez? Korpusa ez da bakarrik kontu linguistiko bat. Korpusa input soziolinguistikoak dituen elementu bada, eta adostu behar dugu adibidez itanoaren lekua, bai? Gaztaroan eta oso praktikoa gertatu daitekena, hizkuntzari kolorea eta adierazkortasuna lantzeko, zer egin nahi dugu itanoarekin, zer egin behar dugu euskalkiekin, bai? Nola mailakatu behar ditugu, bai, Txepetxek aipatzen dituen adibidez hizkuntzaren funtzio familiar, lokal, profesional eta nazionalak, eta hor nola kokatu hizkuntzaren erregistro desberdinak, euskalkiak hor nola txertatu funtzio nazionalak batuari nola esleitu, hor bakoitzaren lekuaz eta badago zer pentsatua korpusaren estrategian ere. Beste bat kulturgintza, ez garbi dago, kulturgintzak esaten ari garen guztiaz gain badituela desafio eta problematika espezifikoak. Duela 10 bat urte, 12 estrategia marraztu genituen euskal kulturgintzaren bizio baterako gure ustez balio dezaketenak, apenas jarri diren martxan, hitz egiten zen 12 ziren, baina laburtzeko, tokiko kulturgintza amateur sarearen indartzearen eta artikulatzearen bere bizikotasunaz, eta erresonantzia kutxa antolatzeko modu ez, eta kultur arloak ekosistema moduan antolatzeko estrategiaz, eta abar, ez? Badira hor biziorako elementu batzuk, ez gara luzatuko, baina esan dezagun oro har kulturgintzak ere behar dituela pauso batzuk, ez da? Zer esanik ez, administrazioen euskalduntzean, bai, langileen profila eta ezagutza zertifikatzeko prozesuetatik harago, bai, euskara lan hizkuntza eta zerbitzu hizkuntza orokortu bihurtzeko prozesu sinesgarrietara jo behar dugu, eta hor asko dago egiteko danok dakigun moduan. Beste arlo bat, teknologia eta eremu digitala, hor ere lana eginda azken hamarkadetan, ikaragarri lan estimagarria, gero eta garrantzitsuagoak izango dira arlo hauek, hizkuntzen teknologiak, espero gabeko posibilitateak datoz, hori ari dira mahai gainean jartzen, eta hortan ere badaukigu etengabeko pentsamendu estrategiko bat izatea, adimen artifizialak eta abar dakartzaten desafio eta aukera berrien arloan, ez da? Beste adar bat da helduen euskalduntzea, honetan ere estrategiak berritu beharrean gaude, eta besteak beste gero pixkat aurrerago jauzi handien atalean aipatuko dugun jauzi zentral batek eragingo dio eta eskatuko dio ia euskalduntza alfabetatzeari bere burua berpentsatzea, eta hortaz ere hemen ez gara luzatuko. Beste atal bat, ez da, etorkinen harrera linguistikoaren arloak ere behar du estrategia eta jardunbide sendo propio bat, edo sendo propioak behar ditu, etorkinen harrera linguistikoa antolatzeak. Eta, oro har, esan dezagun, gehiago daudela, ez da? Hemen ez daude pausoak eskatzen dituzten adar guztiak, ez du hitz egin adiez, unibertsitate, euskal dentsitate handiko unibertsitate bat beharko genuke, hainbat galdera gehiago ere baditugu, baina 7 pauso arlo handi hauek marraztu ditugu orokortasun pretentzio erabatekorik gabe, ez da? Eta, 7 pausoak aipatuta gero, goazen jauzietara, ez da? Jauziak, ez? Jauzi hauek behar bada eman dezakete baita ere etorkizun ikuspegi honen ardatzen egituraren marrazki bat, ez da? 4 jauzi arlo handi planteatzen ditugu etorkizun ikuspegi honetan, jakina aurreko 7 pauso horiez gain eta horiekin batera edo horien aldamenean, ez? Lehenik eta jauzi elementu funtsesko bat, lan eremua. Eta hemen bizio honik planteatzen du uinaldi bat, edo munta handiko olatu bat, eskala handiko operazio edo jauzi bat behar dugula euskararen lan eremuko garapenean, ez? 4 arrazoi bide edo 5 landu izan ditugu, hemen ez dago denborarik horretarako, hau oinarritzeko, ez da? Batetik
ibilbidearena, hor dago eten funtsezko bat, 60-70 urtetan inbertsio ikaragarria egin du hezkuntza euskalduntzeko, esan dezagun bere arazo ikaragarriekin, baina nolabait masiboki ezagutza behintzat hezkuntzaratzea lortu dugula, baina gero hortik datozen belaunaldiek aurkitzen dutela masiboki erdelduna den lan esparru bat. Eta orduan, iaia ibilbidearen koherentziak berak eskatzen duela lan eremuari heltzea hurrengo aro batean. Baita ere ikusten dugu hezkuntza prozesuak sortu duela eta iaia gaur egun nagusi dela euskaldun perfil bat euskara hezkuntza prozesutik bakarrik jaso duena, baina gero bere bizitzan ezertarako erabiltzen ez duena eta bazterrean geldituko zaiona. Eta orduan, lan eremuan eskala handian, jendeari eman ezkero euskararekin kontaktu bat izateko aukera, horrek aukera eman dezakeela euskaldun askori zirkulua apur bat gehiago osatzeko. Beste hainbat arrazoi bide ere badaude, arlo hau erlatiboki antolagarria da, gaur egun 25 urteko esperientzia pilotua baino askoz gehiago dena daia badugu, hau egiten badakigu, nolabait esan da, enpresetako hizkuntza prozesuak ez dira euskalduntze prozesuak, baizik dira patroi konplexu batekin hizkuntza kudeak eta euskara, enpresan egiteko prozesuak, progresiboak izaten dira, motivazioen garapenean oinarrituak izaten dira, adostuak izaten dira, sistematikoak izaten dira, ebaluatuak izaten dira. Arlo honek segurazko eskatuko du euskalgintzan inoiz egin den prozesurik artikulatuena, eremu handiko erakunde publikoen, tokiko erakunde publikoen edo udalen tokiko euskalgintzan antolatuaren eta beso teknikoaren arteko prozesurik inoizkorik artikulatuena. Eta ez gara luzatuko, egia esan atal honetako bizioa garatzen ari da gure prozesu honetatik kanpo ere euskararen aholku batzordea, Eusko Jaurlaritza honetan apustua egiten ari da, eta hainbat ponentzia partzial biltzen ari gara horretan ere, ziadekok ere honi zenbakiak jartzeko autua edo enkargua hartu du. Orduan, esan ezagun, arlo hau, arlo honetako bizioa osatzen ari garela poliki-poliki, ez? Bigarren jauzia planteatuko litzateke aisialdi antolatuan, ez da? Badakigu, gaur egungo gizarte bizitzan, gero eta leku aipagarriagoa duela, haur eta gazteen eskola araututik kanpoan egiten den jardun multzo horrek, kirola erdigunean dela, segurazko, baina ez bakarrik kirola, musika, gaur egun jardun antolatuak asko dira gure herrietan, eta nolabait bizio honetan planteatzen dena da haur eta gazteen aisialdi antolatuko hizkuntza plan nazional edo orokor bat, nazional hizkuntzaren komunitate osoa hartuz termino horrekin, ez da? Kirolaren hizkuntza plan bat segurazko erdigunean duena, baina hori baino zabalagoa, ez? Haur eta gazteen aisialdi antolatuko plan edo olatu orokor bat, ez? Hirugarren jauzi arlo handia planteatzen dugu hedabidegintzan. Eta hedabidegintzan, bizio honek planteatzen duena da euskarazko hedabidegintzaren matrize aldaketa bat. Esan dezagun, azken 40 urte hauetan izan dela matrize bat, eta izan da nagusiki esparru zabaleneko, esparru nazional zabaleneko ikus-entzunezko handien aldeko apustu egitea. Bereziki EITB-en konzentratuz, arlo honetako eta beste arlo askotako baliabideen 90% baino gehiago. Gertatzen dena da, ikaragarri goitik bera aldatu dela hedabide ingurumena. Digitalizazioak fragmentatu egin duela, hedabidegintza eta kontsumoa eta horrek joku arauak aldatu dituela. Eta orain dela 40 urteko eskemak
ez digula balio, ez digula inbeste balio, ez? Hola, orain dela 40 urtetik martxan dugun matrize horrek ez diola erantzuten momentu honetan euskararen garapenaren beharrari, ez? Segurazko datorren aro honetan, esparru handiko komunikazioan, euskara beti izango da minoria txikia, oso txikia. Horrek ez du esan nahi hor indarra jartzen jarraitu behar ez denik, baina esparru esan dezagun nazional edo esparru handian, baditugu eta izango ditugu zailtasun handiak, ez? Badago aukera historiko bat, eskualdeko komunikazioan, tokiko eta eskualde komunikazioan euskarak lidergoa hartzeko. Eskualde funtsesko askotan lidergoa, eta beste gainerako eskualdeetan funtzioa aipagarria hartzeko. Eta uste dugu oraindik ez dela berandu mugimendu hori egiteko. Bai? Egia da hau planteatzeak, matrize aldaketa hau planteatzeak, interes sektorial, politiko eta inertzia logiko asko, interes sortu asko eta sare izugarri bat apur bat molestatzea eta mugitzea ekarriko duela, badakigu. Baina uste dugu bizioa lantzeak eta estrategiak berpentsatzeaz ari bagara, ziurrenik aukera hau, momentu honetan ziklo honek ematen duen bizio historiko hau, mahai gainean jarri behar dela euskarazko hedabide egintzaren matrizaren erdigunean. Jakina, aldi berean, esparru handiko hedabideen arloa abandonatu gabe eta horri eutxiz, baina nolabait tokiko eta eskualdeko esparruan lidergoa hartzak dakartzan posibilitateak benetan sakon esploratuz eta hor funtsesko akordio eta gero inbertsio batzuk eginez, ez? Honi gehitu beharko zaio baita ere matrize berri batean bestelako elementu batzuk, adibidez fikzioa euskaraz jasotzeko ondo pentsatutako estrategia bat, bai? Plataforma estrategia propio bat eta beste elementu batzuk, ez? Eta honekin pasako gara laugarren jauzi ardatz nagusira, ez? Eta da hezkuntzan eman beharrekoa, ez? Honetarako abiatuko gara afirmazio batetik, bai? Afirmazioa gogor xamarra da, kezkatu xamarra da, baina nahiko balidatua dela han eta hemen, ez da? Eta afirmazioak esaten du, euskal eskolak gaur egun ez duela lortzen, euskal eskolak D eredua erdigunean jarrita, ez duela lortzen, 21. mendean hiztun osoak izango diren belaunaldiak sortzea. Zer da hiztun osoa? Hiztun osoa da motivazio sistema osatua daukan eta gaitasun sistema osatua daukan hiztun bat, bai? Gaitasun sorta osotu bat daukan eta motivazio sistema osotua daukan hiztuna izango litzateke edozein hizkuntzatako hiztun osoa, euskal hezkuntzak D eredu erdigunean dela ez du lortzen 21. mendean hiztun osoak izango direnei horretarako baliabideak ematea. Ez du aski baliabide ematen. Oda, ematen ditu baliabide batzuk, baina ez ditu ematen behar adinako, adibidez, arrazoi bidezko baliabideak, adierazkortasunezko baliabideak, kulturgintza batean eta fluxu batean txertatzeko baliabideak, eta beste hainbat baliabide. Orduan, D eredua berpentsatzera deituta gaude, besteak beste, eta berpentsatze eta bermoldaketa sakona behar du ereduak berak, eta ona torri behar dute, adibidez, eduki eta kompetentzia askoren berplanteamenduak, berpentsatzeak, erdigunean jarri beharko da segurazko irakasleen eskala handiko birmoldaketa prozesu bat. Taldekatzeak pentsatzeko gaia ere ekarri behar dugu konplexurik gabe mahai gainera, pentsatu behar dugu nola egin behar dugun, taldekatzeak, egin behar ditugun, gauza asko dago, oroar esan ezagun, euskararen hezkuntza sistema honetan
pentsatzeko, hori izango litzateke laugarren ardatza. Lau ardatz hauekin planteatzen dugun egiturak badakar nolabait esan da, eta modu grafiko batean esateko, mugimendu vertikal lateral bat egitea, hizkuntzaren bizioan. Hartzen baldin baditugu bi aro eta bi arlo handi, izjoko bat eginez, zein dira bizitzaren bi aro handiak, haurtzaroa, gaztaroa batetik, eta helduaroa bestetik. Eta zein dira bizitzaren bi arlo handiak, arlo formalen multzoa, eta arlo informalen edo ez formalen, hobeto esan da, multzoa. Zentzu honetan, ikuspegi honek planteatzen du daukagun egoera delikatuaren aurrean, eta lehen aipatu dugun mugimendu martziala eginez, hankabat lurrean sendoago jartzeko, beste hankabat sendoago jartzea formaltasunaren zoruan. Beraz, nolabait, etzan egiten dugu eskema, eta azpian oinarri moduan jartzen ditugu bi arlo formalenak. Batetik, haurtzaroko arlo formala, hezkuntza, eta bestetik, helduaroko arlo formala, lan eremua. Badakigu lan eremuan asuntua, kontua progresiboa, mugatua eta pausoz pausokoa izango dela, baina bada estrategia bi azpiko oinarrietan hankak sendoago jartzea, edo bigarren hanka ere indartsuago jartzea, eta horrek indartzen duela eskema osoa. Nolabait esan da, jaso behar dugun, jadanik jasotzen ari garen, kolpea jasotzeko postura hobea ematen digula, eta hizkuntzaren zirkulazio osoa hobetzen duela. Badakigu, kontziente gara, 7 pauso eta 4 jauzi handien artean planteatu dugun ikuspegi honetan gauzak falta direla, desente falta direla, danak ez ditugu aipatuko, baina bada elementu bat espreski aipatu nahiko genukena, falta diren artean. Eta da, euskararen erabilerako dentsitate guneen gaia. Euskararen dentsitate guneak indartzearen lan hildoa ere gaineratu behar zaie 7 pauso eta 4 jauzi handi hauen eskemari. Eta dentsitate guneen lan hildoan batetik arnazguneen plan integral bat behar dugu. Nahiko berriki Iñaki Jurrebasok ere iradoki duen moduan lehentasunarik eta bat egin behar dugulako aspektu hauetan ere. Beraz, arnazguneen plan integral bat batetik, eta dentsitate gune ez geografiko, baizik eta dentsitate gune funtzionalen politika bat ere pentsatu beharrekoa da, aurretik esandako guztiaren osagarri. Antzematekoa da, ezta, planteatu dugun pauso eta jauzien bizio honek eskatuko duela beste gauzaren, hainbat gauzaren artean, itun politiko bat, itun politiko eta sozial bat. Euskararen 40, behintzat EAEko Euskararen 40 urteko legearen ondoren, badala unea, gogoeta egiteko, eta nolabait hitzarmen politiko berri bat egosteko hurrengo arorako, eta konbentzituta gaude baditugula horretarako zuntzak, ezta? Batetik, badikigu, adibidez, bi kultura jakin, abertzale jakinen elkarlan posibleak blokeatuta egon direla 40 urtez estrategia antagonikoak eta borroka armatuak eta tartean izan direlako. Hor sortu litezkela aukera berri batzu, baina hortik harago ere, bestelako kultura politiko guztientzat ere, badirela arrazoiak eta bereziki gizarte honek, egin duen ibilbidearekin eta bere kohesio beharrarekin badituela arrazoiak, orain dela 40 urte lortutako ituna batetik aintzatesteko, itunaren espirituari dei egiteko eta ura gaurkotzen saiatzeko.
Zentzu horretan, horrelako akordio baten emaitza bezala baita ere, eta hemen planteatzen ari garen bizio hau, bai 4 eta 7ko bizio hau garatuko bada, baita ere erabaki instituzional batzuk beharko direla, ez bakarrik, ikusiko dugu komunitatearen arloan ze planteatzen den, baina erabaki instituzionaletan batetik, biziberritze prozesurako aurrekontuen gehitze garbixamar bat ekarriko duela honek, seguru asko, eta bestetik, hizkuntza politika ulertu beharko dugula politika zeharkatzaile eta zeharkatu moduan, batetik, edozein erakunderen agintaritza, lehendakaritzatik zuzen eratorriko dena, eta bestetik, gutxienez eukiko duena idazkaritza bana, kultura kontseilaritzan, bestetik hezkuntza kontseilaritzan, hezkuntzan arloan, eta hirugarrenik industria edo ekonomia kontseilaritzan edo ekonomiaren arloan ere. Guk ez dugu hemen formula emango, hori erakundeen lana da, jakina, baina bai planteatu dugun bizio 4 eta 7ko bizio honek eskatuko duela hizkuntz politikaren kokatze instituzional indartu bat, Eta, hori arlo bat baizik ez da, bestetik eragiletza mailan, gero pixkat gehiago sakonduko dugu moduan, honek eskatuko duela euskararen mugimendu dimentsioa indartzea eta eratzea. Eta, hortaz, zerbait gehiago esango dugu horrelago, eta aldi berean, mugimendu dimentsioa parte utzita ere, euskararen eragiletzan ari diren sektore enpresarial, sozial eta gainerakoen barneratzea, bizio berri batek dakartzan implikazioak, eta eragileen mapa ordenatzea, eta zentzu hortan bakoitza berera jartzea. Eragiletzaren mapa buruz ponentzia espezifiko bat garatuko dugu, aurrerago, behar bada datorren urtean, euskararen eragile publiko, sozial eta gainerakoen mapa ere berrikusi beharra dago, badaudelako hor disfuntzionaltasun batzuk eta gauzak hobeto egiteko aukera bat ere. Gizarte politikak aipatu ditugu beraz batetik, gizarte politiketarako bizio elementu batzuk, goazen orain aipatzera beste dimentsioa, komunitate estrategietarako elementu batzuk. Datozen arorako edo datorren ziklo edo aro honetarako komunitate estrategien artean elementu bat jarriko dugu lehenik mahai gainean. Uste dugu, datorren aro honetan, euskararen mugimendu dimentsioa indartu behar dugula. Indartu eta igual aditz zehatzago batekin ere esateko, eratu. Eratze horretan, dimentsio eratze horretan, euskararen ametsa gizartera taupatuko duen gizarte mugimendu bat, gizarte mugimendu bere gain ireki eta zeharkatzaile bat eratzeko beharra aldezten dugula bizio honetan. Uste dugu mugimendu horrek, euskararen mugimendu dimentsio horrek izan behar duela zeharkatzailea, zabala, baina noski ez dituela horrek inondik ere agortzen euskararen eragiletzako indarrak, diskurtsoak, jarrerak eta posizioak, hau da, kombinatu beharko dugula, batetik euskararen, hizkuntzaren inguruan, eragile politiko eta sozial bakoitzak bere ahots eta posizio legitimo propioak garatzea, baina bestetik horrekin kombinatu daitekeela oharpen hau, badela lekua beharra, hiztun komunitatearen abagune honen ikuspuntutik, euskararen mugimendu dimentsioa bizkortuko duen gizarte mugimendu bat eratzeko. Doinu propioa izango duena, gauza askoren besarkatzailea, sensibilitate desberdin batzuek zeharkatuko dituena, eta bereziki taupatuko duena norabide bat, amets bat, eta utopioa bat, taupatu eta zainduko dituena.
Hau ez da gurpila asmatzea, hori da gizarte mugimendu batek egiten duena, edo zein arlotako gizarte mugimendu batek egiten duena, horixe da, ez da. Eta gure iraganean ere ez gaude zeroan, noski, ez dakit euskara elkarten topagunearen izaera eta espirituan bada hortik desente, bai euskarari ere aspaldiko uina da, ez da, euskaltzaindiak berak antolatua garai baten, korrikaren tradizio luzea dugu, euskaraldia, baditu mugimendu elementuak hortik zehar, barreiatuago da artikulatuago, baina hemen planteatzen duguna da, datozen alorako behar dugula mugimendu dimentsio hori bizkortu, eta ditugunetatik aurreragoko erreferentzia argiago eta artikulatuago bat eratzea. Mugimendu dimentsio horren zeragin zentraletako bat, ez bere esklusiboki noski, baina bada euskararen norabidea eta ametsa taupatzea, esan berri dugun moduan, eta hontaz ari garenean noski kontakizunaz ari gara, ez da? Kontakizun bizigarri baten ahots ere izan liteke, ez da? Aipatzen ari garen mugimendu dimentsio hau. Ez horren ahots bakar, baina bai horren eragile. Bueno, momentu batean, nire jario honetan, luze xamardoan jario honetan, eten moduko bat egin behar du nire azalpenean, tamaina desenteko gogoeta soziologiko, antropologiko, politiko bat egitea dagokigulako, ez da? Edo oharpen bat mahai gainean jartzea dagokigulako ondorio batzuk dituena, ez? Oharpen deseroso xamarra da, oro har bizi gaituen garaiaren espirituaren aurka doalako, eta gure uste bipil batzuk pixkat beheratzen dituelako, ez? Baina behar da esan beharrekoa, eta da egungo hiperkapitalismoari, ez? Hiperkapitalismoak ardaztutako hipermodernitate honi darion gizarte aldaketa, bai, azeleratua ulertzen badugu, nondi doan, bai? Eta kokatzen bagara azelerazio horren, gizarte azelerazio horren norabidean, bueno, formula dezakegu, ez da, teknologia aukerak eta uholde digitalak esan dezagun gero eta gehiago fragmentatutako gizarte batera joan gaitezkela, komunitate zuntzak edo komunitate loturak muturreraino ahuldu ditzakeen gizarte batean, gero eta hiperindividualizatuago, diferituago, mediatizatuago eta global fragmentatuago edo globalizatuago fragmentatuago bizi den gizarte batean. Eta hor, bueno, albiste txarrak, ez? Esanet, euskarak helduleku edo arrazoi gutxi duela, ez? Gizarte logika horren baitan erreproduzitzeko, ez da? Hau da, gizarte burubide hori muturrera eraman da, ez dirudiela euskarak, edo euskara bezalako hizkuntzek etorkizun handirik dutenik, ez? Badira arrazoiak pentsatzeko euskararen etorkizuna neurri batean gertuko komunitate bizitzaren etorkizunaren norabide berean joango dela. Edo izatera, edo agortzera. Hau da, gertuko komunitate bizitza irentziko duen zibilizazio moduak, edo erabat irentziko duen zibilizazio moduak, euskara ere irentziko duela. Baina behar bada alderantziz da iradokitzaileagoa, alderantziz formulatzea, eta da hizkuntzaren aldeko bulkadako, hizkuntzaren aldeko lanak eta ametsak baduela zerikusia sakonago edo zabalago nolabait komunitate bizitza, gertuko bizitza, herri bizitzaren aldeko zibilizazio lehia zabalago batekin, ez da? Eta horrek, oharpen horrek, gauza askoren eskema aldatzea bakar, ez? Ez gara sartuko hemen behar da ur sakonegi eta, baina bai, nolabait
hori iradokitzea, ez da? Kulturgintza bera pentsatzeko eredua adibidez aldatzea ekar dezakela, eta zenbat pisu eman behar diegun kultura komertzialari, beti marginalak izango garen gune horretako kultura komertzialari, eta zenbat bestelako kultura komunitarioari, eta abar, ez? Baina gauza berpentsatzera deitzen gaitu baita ere oharpen zibilizazional, soziologiko, antropologiko horrek, ez da? Eta euskararen komunitate estrategiak uste dugu intuizio horri ere, ez horri bakarrik, baina horri ere erantzun behar diola, ez da? Zentzu horretan, gizarte euna, edo gizarteko komunitate euna zaindu, berrasmatu, berritu eta sortzearekin zerikusi handia izango duela euskararen estrategiak, euskararen komunitate estrategiak angelu horretatik begiratuta, ez? Ematen du etorkizunean euskararen komunitateak, eta tartean euskararen tokiko komunitateak zera esango diola euskaliztunari, esatea, bai, komunitate virtualean euskara marginala izango da eta arlo askotan residuala, ez da. Eta ibili zaitez eta murgildu zaitez globalitate virtualean eta horretarako hizkuntza asko beharko dituzu, ez da? Eta euskara oso txikia izango da hor, ez? Baina hori egiten duzun aldi berean, euskararen komunitateak beste gonbidapen bat elurzatzen dizu, eta da bizi herrian, ez? Nabigatu globalitate virtualean, baina bizi herrian, ez? Eta bizi herrian, ez? Eta bizi herrian horrek dituen implikazio mailakatu eta hautazko desberdinekin, hor hautu desberdinak egingo bai ditugu bakoitzak zenbateraino batean eta bestean, baina izatekotan, zerbaiterako balio izatekotan horretarako balio beharko dugu euskara, ez da? Ez da hori segurazko bakarra, baina bai euskararen zentzuetako bat edo balio itxasietako bat ematen du hori izango dela, ez da? Eta zentzu horretan adibidez, kulturgintzatik begiratuta, beste gauza batzuen artean, euskararen komunitate estrategia izango da, herrietako eta auzoetako euskal kulturgintza komunitarioa, euskal kulturgintza komunitario amaterra lantzea, ez da? Zentzu horretan, adibidez, iparraldean ari zaizkigu, iparraldean iparra erakusten ari zaizkigu, esan ezagun, ez? Badago kalitate handiko kultura komunitario amaterraren esnatze berpizkunde bat, ari da gertatzen momentu honetan iparraldean. Hori teorizatzen aritu da Antxon Luku, adibidez, bere bi liburu funtseskoetan, uste azken aldian euskaraz baino gehiago, euskal kulturgintzaren inguruan egin den gogo eta interesgarri ia bakarretakoa izan dela hau, ezta? Eta oso harreta jartzera deituta gaudela horri, ezta? Beraz hori, ezta? Komunitate estrategiatik kultura ere beste era batera indartzeko arrazoiak badirela. Ziurrenik, orain esan dudanari ere beroarena kendu beharko zaio, sintetizatu beharrak beti ematen ditu arazoak, behar bada esan dezagun zabalago hartuta, ezta? Biak beharko ditugula, ez? Bi begiratuak edo bi oharpenak, batetik globalitate azeleratuaren norabideak ekarriko dizkigun eskakizunei ere adi egon beharko dugula, nahiz eta jakin hor galdu egingo dugu, baina hor ere izan behar dugu, ezta? Eta bestetik, taupada komunitarioaren beharrak ekarriko dizkigun eskakizunei ere adi egon behar dugula.